egiten gaitu oso arrakastatzu, gure kimetz daukagula, beraz, joago gara. Jolasera, prest. Bai, Let's go. Kaixo nire kalasker maitea. Kaixo, Time. Kaixo, Mikele. Zer moduz? Zer moduz abete? Oso ondo. Nik nabaritut kalaskan sartu zarenetik magia dagoela hemen inguruan. Eta horregatik gaurko jolaserako, hemen ekarri dut gure edabe magikoa. Zeze, zuzentzen du ja. Gaurko jolasean, puxikak izango ditugu, puxikak puztuta emango dizkizuet nik zuei, eta jaurti egin beharko dituzue edalontziz egindako dorre bat botatzeko. Ok. Irabazle bakarra egongo da, eta galtzen dutenek, edabe magikoa edan beharko dute. Ba, enuke galdu nahiko egia esan. Presta bete? Bai. Bai. Etxean ere bai, guazen jolasarekin. Bueno, Anepe, zu izango zara lehenengoa jolasten, presta dude? Bai. Nik uste dut hemendik betik horrela, jauzteko guztiak batera, ez, edo? Konzentratu, ziurtzaude. Horrek ez du balio. Horre! 1, 2, 3, 4, 5, 6 honekin, 7 honekin, eta puntako... Honek balio du doble? Honek gehiago balio dela uste dut, ezta? Mikele, Anepek 8 bota ditu. Nola ikusten duzu zure burua? Ba, zaila ikusten dut asuntua, Mane gurra, Irabazle bakarra egongo da, Bale. 3, 2, 1... Seguro! Eman egurra, Mikele? Bai. Konfiantza dut zuregan, Bai. Eman egurra, Bai. 3, 2, 1, guazen! Iepa! Ona, zenbat izan dira. 1, 2, 3, 4, 5, eta 6. Bueno, nahiko ondo, Mikele. Aritz zuregan ere konfiantza handia daukat, Azan dago. Orain ja guztiak bota. Ja dana bota garritut. Venga, Aritz, eman egurra, 3, 2, 1, guazen! Ona! Argita garbi geratu da irabazi duzula eta garaipena gaurkoan zurea dela txalo bere batari. Hasieran esan dut irabazle bakarra egongo zela eta halaxe izango da. Mikele gonbidatu dela. Koldarra. Azkar zuk ere. Epa! Goxoa ez da. Zer da? Pikanti da! Zer da, tabasko edo lan? Oso txarra! Salsa de soja, canela, chocolate.